Europarlamentari talde bat Moriako errefusiatu kanpalekura urbilduko gara, egoera bertatik bertara ezagutzeko, eta errefusiatuekin, babestaldeekin eta bertako agintariekin kontaktuak izatera. Dakizuenez, kanpaleku zaharra sute bater ondorioz desagertu da, eta beraz, momentua da, Greziako gobernuari eta Europar batzordari zaharra bezalako kanpamendu berririk ez dezatela ireiki, eta Moriako errefusiatuak estatukideen artean banatu ditzaten eskatzeko. Beharrezkoa da, Europar Batzordeak arrera kuotak ezartzea estatukidei eta hauek zorrotz betetzea. Eta horrela, bai Nafarroako zein Euskal Erkidego Autonomoko gobernuei moriako errefusiatuak hartzeko eskatzen diegu. Naiz eta beste behin, subirautza faltak, subirautza faltak benetako arrera politikak egiteko ezintasuna erakutsi. Bonderlaien presidentak emigrazio plan berria iragarri du, Ez gaudea doz migrariak batetik aterpe eskatzaileak eta bestetik ekonomikoen artean bereiztearekin. Berdin egin behar diegu harrera gerratik iesi datozenei, zein biziraun eta bizimodu duina eramatearen beren herria ustera behartuta sentitu direnekin. Lehenago, esan dugun bezala, Europak bete beharreko migrari kuotak ezarri beharko dizki estatukidei, ibelbide humanitarioak ireki behar ditu migrariak nahi duten estatura iritsi daitezen modu seguruan, eta horretaz gain, babes legala eta baliabideak eskaini beharko lizkieke bertan lanean ari diren kanpoko erakundeei esate baterako Euskal Herrikoa den zaporeak taldeari edo eta itxasuan lanean aritzen diren aitamari eta open arms bezalakoei.